Arratsero biltzezien kalatxoriak estazio aurrian, esan nahi baita, Bilboko zubilen artean, edo zehatzau Arriaga antzokilaren inguruetan. Kafetegi bat zuen, ordu hartan antzokilak eta bertan, besteak beste, Arriaga izeneko sandwichak prestatzen zituzten. Eta guk jan egiten genituen batzuetan. Arriaga sandwicha, errezeta, osagaiak, 2 ogi xerra, 3 beikon edo 3 gilar xerra, 2 gouda gazta xerra, arrautza eta gurina. Nola egin, pausoz pauso. Bat, aurrena, beikon edo 3 gilarra kaskartu zartagin oso bero batian. Erne ibili, hala ere, hau egitean, zartagina tapaki batez estali, bezala, beikon edo 3 gilarra zartaka hasiko da, eta sukalde osoa ziprizinduko duko ipez. 2 zartaginean geratu den olio gehiena gendu, berriro berotu zartagina eta arrautza frigitu. Erretiratu eta gorde. 3 ogi xerrak gurinez igurtzi, giratu biletako bat eta gerian utzi gurinez igurtzi gabeko aldea, alde soila. 4 ogi xerraren alde soilaren gainean gazta xerra bat kokatu. Segidan, urrenez urren, beikon edo 3 gilarra, arrautza eta 2. gazta xerra. Guztiaren gainean, estalpe modura, 2. ogi xerra. 5. Zartaginera doa sandwich gaia. Sandwich gaia, senar gaia edo andre gaia esaten denian bezala, hoz transformazio sakon baten atarian dagoen sandwicha. Beraz, zartaginera doa, eta han berotu bat hartu behar du, aurren alde batetik eta gero bestetik. 5 minutu guztira. Eta prest, sandwicha, usatu tristeziak eta aurrera.